Kaixo, funtzio familia berri bat aztertuko dugu gaur. Erro funtzioak edo funtzio errodunak. Zeintzu dira? Modu honetakoak dira oinarrizkoenak. Zenbaki bat bider erro x. Zenbaki hori positibo edo negatibo izanik. Konplikatuagoak direnak hauek izan daitezke. Zenbaki bat bider erro x-ken beste zenbaki bat gehi hirugarren zenbakia. Adibide batzuk jarriko ditugu, sinpleenak hauek izango ziren eta apur bat konplikatuagoak beste hauek. Nolako grafika daukate funtzio hauek? GeoGebraren laguntzaz aztertuko ditugu. GeoGebra programa irekiko dugu eta adierazi nahi ditugu funtzioak sartu eremuan idatziko ditugu. I berdin, erroa idazteko ez dugu erro ikurra jarriko, SQRT da agindua. Parentesien artean zeren erroa den jarriko dugu. Enter eta hor daukagu erro x funtzioa. Ikusi nahi badugu bere espresioa, propietatera joan eta izenaz gain balioa adierazteko esango diogu. Hemen daukagu bere adierazpen analitikoa. Beste funtzio bat, iberdin, minus erro x. SQRT esan dugu, x. Enter, hauze da bigarrenaren adierazpena. Bat, zati bi, erro x funtzioa, SQRT, x, ikusiko dugu funtzionek ze grafika daukan. Iberdin, falta zitzaigu. Aurrekoaren antzekoa, baina basuago doa. Beste bat. Iberdin, minus hiru erro x, SQRT, x. Aurrekoaren antza berbera dauka, baina irekiagoa. Hemen ditugun lau funtzio hauen grafikoak eta beraien adierazpen analitikoa. Kolore ezberdinez beriztuko ditugu. Hemen ditugu laurak bakoitza bere kolorearekin. Funtzio hauen grafikoen ezaugarriak. Gogoratu i berdin x karratu funtzioaren grafikoa nolakoa zen. Parabola bat. Parabola bat daukagu hemen eta hemen ditugun irudiak bakoitza parabola baten adarra ematen du, ezta? Parabola erdia izan ziteken. Eta horrela da. I berdin x karratu funtzioa eta i berdin erro x funtzioa alderantzizko funtzioak dira. Baten grafikoa parabola den neurrian, bestearen grafikoare parabola bat da, parabola erdia. Eta parabola erdi hau eta beste erdi hau simetrikoak dira lehenengo kuadranteko erdikariarekiko. Grafika hontan oso garbi ikusten den moduan. Beraz, grafika guzti hauek parabola erdiak dira. Eta etxan daude. Gorakortasuna eta berakortasunaren aldetik. Ikusten dugu erro x-en koefizientea positibo baldin bada gorakorrak direla. Eta negatibo baldin bada berakorrak direla. Beraz, gorakorra k handiago 0 denean. Berakorra k txikiago 0 denean. Eta irekitasun maila aldetik, karen balioa zenbait eta handiagoa izan, orduan eta irekiagoak. Karen balioa zenbait eta negatiboagoa izan, ere orduan eta irekiagoak. Laburbilduz, karen balioa absolutua zenbait eta handiagoa izan, parabolaren adierazpen grafikoa orduan eta irekiagoa izango da. K erro x oinarrizko funtzioak landu eta gero ikus dezagun edo lan ditzagun orain beste erro funtzio batzuk. Esate baterako k bider erro x-kena erakoak eta k bider erro x-kena gehi b erakoak.
Hemen ditugu adibide batzuk, lehenengo multzokoak, eta beste batzuk, bigarren multzokoak. Beti bezala, GeoGebra programaren laguntza izango dugu. B parametroa 0 izanik, ea ze eragina daukan A parametroa aldatzea. Arrasta dezagun. Balio negatibotara arrastatuta, balio positibotara arrastatuta, horizontalki mugitzen da bere grafikoa. Eta B parametro aldatzeak zer eragina daukan, grafika vertikalki mugitzen da. Grafikaren hasiera puntuaren koordenatuak ikustarazten baditugu, marka dezagun hasiera puntua, markatu, koka dezagun ondo, hementxe da hasiera puntua. Eta ikus ditzagun bere koordenatuak. Eskumako botoia, propietateak, erakutsi, izen eta balio. Hementxe ikusten da, puntuaren koordenatuak hain zuzen ere, haren balioa lehenengoa eta beren balioa bigarrena direla. Beraz, funtzio hau ROX funtzioarekin konparatzen badugu, ikusten dugu grafika berdina daukatela, baina funtzio hau mugituta dagoela. 0,7 unitate eskumarantz eta 1,1 unitate gorantz. Eta gogoratu K parametroak zer eragina daukan grafikoan. Negatibo baldin bada, positibo baldin bada, orduan zuk izango duzun hau bezalako fitxategi batekin jarraitu zaitezke, probietate guzti hauek ondo bereganatu arte. Mugitu A parametroaren balioa, mugitu berena, eta aldatu Karen balioa. Orduan, hau bezalako funtzioen ezaugarri grafikoak birpasatzen baditugu, hauek dira. Parabola erdi bat izaten jarraitzen du, parabola erdi bat baina etzan da, gorakorrak dira K handiago 0 baldin bada, beherakorrak dira K txikiago 0 baldin bada, eta grafikaren abiapuntua AB puntua izango da. Bukatzeko ariketa bat proposatzen dizut. Funtzio marroiaren adierazpen analitikoa hemen daukazu, lortu morearen adierazpena. Horretarako K, A eta I parametroak aldatuta marroiaren grafikoa mugitu morearen gainean kokatu arte. Egin.